asteazkenean, ekainaren 29an, Melis Altanagaz, txiletar saxofone gaztea da, bera hasi zen, bera itagaz musikoa zera bebai, Joel Obano, Jos birekin ikasten, eta, bueno, azken moment, orain dela asko dago Nueva Yorken bizitzen, eta oso momentu honean dago, komentatu, adibidez, apirilan, Downbeat aldizkarian izan dela portada, etori ez da gauza makala. Bigarren egunean izango dugu Cyril Aimé abeslaria, frantziar dominikar abeslaria, gaur egun bebai, abotsetan goi mailako musikaria. Ostiralean izango dugu Fred Hertz, oso ezaguna den pianojole bat. Bueno, pianojolea bera bebai da, konposatzen du, eta referentziako ezitzailea bebai da. Honek hirukotean etorriko da. Larun betean izango dugu aurtengo, ez dakit gizen, niretzat igual maitagarriena, Ron Carter, ia 85 urteko musikari, referentzia, Miles Davisen bostekoan egon zen, eta ordutik ona, jasean inorden edonorekin grabatu du egonda zuzenean, eta jarraitzen du jirak egiten diskoak grabatzen. Eta amaitzeko, igandean izango dugu Gonzalo Rubalcaba eta Aimé Nubiolaren banda. Gonzalo Rubalcaba pianojolea, Aimé Nubiola abeslaria, biak kubatarrak, musikari guztiak dira kubatarrak, 8 musikariak dira,